Argia zutzaile munduan askok pentsatzen dabe, dana indarra dala, baina teknikak garrantzi ikaragarria dauka, ezta? Asko. Ez hola askok pentsatzen da modun. Zer, askok ez dut nik egunok igule bilu aldera eta holan da, ez toz teknika, no? Zaten du. Da, niko nintzate dutze, nire dutela teknikie oso ona. Baina ikera datezko teknik dut da. Baina izan ez duten bapa inderrik, baina nik ezin nik egaso. Izelan bez nik egaso. Niko nint lotzatu no? Baina nik adibidez hori hor dauen hori kubikoe, egun dugotan basortziko kubikoe, heldu nitzuen minutoten 12 bideak jasotzera. Minutoten 12. Da niko hori izinik gerriro ekarri. Como sumo, gerriro ekarriko nuke. Hortik mogidu ez, horrela. Eta teknik ikukat la letxe. Gero beste gauza bat, failo ondixi ondan nahi hotzak izanok, lehenak guek bati bat, pentsatzen zuen. Adibidez, ik hola nin badu gauza bat, da ondo urten badu, ni beholan biotela. Osa, fulano egin dau, holan. Hau jandau, hau erandau, holan jote zen mendide, hau entramentu egin eta hona iritsi izan. Eta niri hori zartu guzten gaztetan, baina bere langak indazin itzen nien, 2 urte baino lehen igerna hautzen, holan zinikela.